Kaixo, aurreko bideoan, araudiak gure datu pertsonalen eskuragarritasuna eta kontrola bermatzeko aitortzen dituen eskubideen lehen zatia ikusi genuen. Bideo honetan gainerako eskubideak aztertuko ditugu. Ezabatzeko eskubidea eta ahaztua izateko eskubidea. Tratamendua mugatzeko eskubidea. Datuak transferitzeko eskubidea. Kontrola agintaritza baten aurrean erreklamazioa aurkezteko eskubidea. Arduradunek bermatu behar dituzten baldintza orokorren gainean ere mintzatuko gara. Izan ere, arduradun horiek bermatu behar dute eskubide horiek modu errazean gauzatuko direla, eta beti bezala, bideoaren bukaeran zenbait ideia nagusi emanen ditugu. Hasiko gara? Ezabatzeko eskubidea eta ahaztua izateko eskubidea. Gure eskubidea da gure datuak ezabatzeko honako egoeretan. Datuak legez kanpo jaso badira, datu horien tratamendua justifikatzen zuen adostasunak kendu bada, datu horiek jadanik ez badira beharrezkoak eskatu zirenean zuten xederako. Esaterako, albiste buletin batean arpidetza egiteko bildu baziren eta buletin hori igortzeari utzi bazaio. Datuak ezabatzera behartzen duen arau bat baldin badago. Hauxe gertatzen da, bideo zaintzarako kamera bateko irudiekin. Hilabeteko epean ezabatu behar dira. Aurka egiteko dugun eskubidea gauzatu ondoren, arrazoirik ez bada oposizio hori ez onartzeko. Hala ere, beti ez dugu eskubiderik gure datuak ezabatzeko. Araudiaren arabera, kasu batzuetan ezabaketa hori ez da zilegi. Honako hauek dira. Tratamendua beharrezkoa bada adierazpen askatasuneko eskubidea eta informaziorako eskubidea gauzatzeko. Esaterako, ustelkeria kasu baten gainean kazetariek egindako ikerketa batean. Tratamendua egiten bada legeak hala eskatuta edo interes publikoaren izenean edo botere publikoen izenean gauzatu behar den eginkizun bat betetzeko. Halakoak ohikoak dira administrazioan. Adibidez, ogasunak gure jarduera ekonomikoen gainean dituen datuak ezin dira ezabatu. Tratamendua egiten denean interes publikoko arrazoiak daudenean osasun publikoaren esparruan. Esaterako, gainerako biztanleei eragin diezaiekeen gaixotasun infekzioso bat dutenen erregistroa. Datu ezabaketak ikerketa zientifiko, historiko edo estatistiko baten arrakasta oztopatzen badu, datu horiek ezabatzea bidezkoa den aztertu beharko da. Datuak gorde behar direnean etorkizunean izan daitezkeen erreklamazioak ebazteko. Ezabatzeko eskubidearen modalitate berezia da ahaztua izateko eskubidea deiturikoa. Eskubidea dugu, interneten egindako bilaketa saio batean, gure datuetara bideratzen dituzten estekak ez daitezela gure izen abizenekin agertu. Tratamendua mugatzeko eskubidea. Eskubide hau nagusiki aplikatzen da beste eskubide batzuk erabakitzen diren bitartean. Arduradunak datuak gorde behar ditu, baina ez erabili, salbu eta titularrak datu horiek erabiltzeko baimena ematen badu edo aparteko beste kasu batzuetan. Noiz gauza dezakegu tratamendua mugatzeko eskubide hori? Datuen zuzenketa tramitatzen ari denean, aurka egiteko eskubidea tramitatzen ari denean, aztatu behar den kasuetan. Gure datuak legez kanpo tratatu direnean eta datuak mugatzea eskatu denean, ez ezabatzea. Arduradunak datuak tratamenduaren xederako behar ez dituenean, baina guk bai behar ditugunean erreklamazioak egiteko. Datuak transferitzeko eskubidea. Eskubide hau oso ohikoa da esaterako telefonia mugikorreko operadorez aldatzen dugunean. Arduradun bati emandako datuak jaso eta beste bati esku aldatzeko eskubidea da. Eskubide hau soilik aplikatzen da baliabide automatizatuen bitartez eta kontratu batean edo adostasunean oinarrituta egiten diren tratamenduetan. Oso harritzekoa litzateke administrazioan aplikatzea. Kontrol agintaritza baten aurrean erreklamazioa aurkezteko eskubidea. Beste edozein errekurtso administratibo edo ekintza judizial jartzea galarazi gabe, eskubidea dugu kontrol agintaritza independiente baten aurrean erreklamazio bat aurkezteko. Nafarroan, kontrol agintaritza hori datuak babesteko Espainiako agentzia da. Eskubideak gauzatzeko baldintza orokorrak. Eskubide bakoitzak berekin dituen bete beharrez gainera,
araudiak exigitzen du arduradunek eskubide guztiak gauzatzeko erraztasunak eman behar dituztela, eta horrek eginkizun batzuk inposatzen ditu. Eginkizun horiek honako hauek dira. Informazioa eman behar da modu zehatz, garden eta ulerterrazean, eta hizkuntza argi eta errazean. Horretaz gainera, erraz eskuratzeko modukoa izanen da. Eskubideak gauzatzeko eskabideak hilabeteko epean tramitatzea gehienez ere, eskabidea jasotzen den egunetik hasita. Epe hori bi hilabete gehiago luza daiteke. Eskubideak gauzatzea doakoa izatea. Araudian zehazten dira eskubide horiek gauzatzeko mugak. Eskabideek ez dutenean inongo funtsik edo gehiegizkoak badira eta aparteko kasuetan estatuaren segurtasun arrazoiengatik, defentsagatik eta barrengatik. Ideia nagusiak. Beti bezala, orain arte ikasitakoa ideia nagusi batzuen bidez ikusiko dugu berriro. Ezabatzeko eskubideak datu ezabaketa eskatzeko aukera ematen du. Jadanik beharrezkoak ez badira, desegokiak badira edo legez kanpo lortu eta erabili badira. Erabilera mugatzeko eskubideak bermatzen du gainerako eskubideen eraginkortasuna, eta arduradunari datuak erabiltzeko mugak jartzen dizkio, beste eskubide batzuk erabakitzen diren bitartean edo aldi baterako egoeretan. Datuak transferitzeko eskubideak aukera ematen du datuak arduradun batengandik eskuratu eta beste bati eskualdatzeko. Tratamenduaren arduradunek pertsonei beren eskubideak gauzatzeko erraztasunak eman behar dizkiete. Hartara, herritar batek uste badu bere eskubideak ez direla bete, erreklamazioa jar dezake kontrolagintaritza independiente baten aurrean. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta egunerokotasunean erabiltzea. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona bat dago.